Horren beste gustuko dugun Jose Okinenari arratsalde on esan behar diogulako. Ederra, Jose Okinena pianista arratsaldeon, pianista irakaslea, ikerlaria, antzoki hutsek ze magia duten. Bai. Danok begira, klip hori grabatu zenuten nien, ze magia duten antzoki hutsek eta ze magia duen pianoak. Musika tresna ederrenetako bat izango da. Ni oso piano zalea nahi, oso fana naiz pianoarena. Nitzako hala da, bereziena eta importanteena, esango nuke bai. Pianoa jotzea, behin baino gehiagotan esan dugu ez da erreza. Ez da batere erreza. Oso zaila da eta lan asko egin behar da pianoa jotzeko eta gainea da zure egunerokotasunean egin behar dezun lana. Oso konstantea, disiplina asko eskatzen duen instrumentua, beste batzuk ez bezala. Beste batzuk, ondoz jotzeko danak. Bai, instrumentuak beti neurri baten, instrumentuak behartzen zaitu jotzera eta ikastera egunerokotasunean, hoi garbi dago. Beste gauza bat da, adibidez, igual moskeatuko dira, baina zuzendariek eta ez dute egunerokotasun hortan lano izartu behar. Beste gauza batzuek ere egin behar dituzte, baina instrumentalista bezala ez. Lehenengo galdera dalako, apurtxu bat irakurri dugulako, klipa ikusten egon garanien, nazioarteko bira hasi behar duzula lehenengo galdera, maleta prest? Dena prest. Maleta, pasaportea eta dena. Nolako maletarekin bidaietzen du baten bateko nelako bira baten aurrean? Beira, bi gauza importanteenak dia jotzeko jantziak eta arropak eta partiturak. Gero, besteak importanteak dira, baina ez hainbeste. Orduan, hoi prestatuta baldin badago. Berehala galdetuko batzutez, gauza interesgarrezek, baina jotzeko erropa erosoa izan beharko dabe bai. Horri ikusten zaitugulako oso dotore. Oso personala izan behar da. Dotore ikusi behar da, baina oso gustora sentitu behar zea. Ze guk dazkagu gure ez dakit berezitasunak erabiltzeko gorputza, ez bakarrikan eskuak eta besoak baizik eta zure gorputz osoa arnaz hartzeko eta gustora sentitzeko agertoki batean. Agertoki baten egotia sekulako responsabilidadea daukan gauza bat alako? Bai, baina zurekiko responsabilidadea da. Batzutan pentsatzen da dela sensazio bat publikoak entzuten duenez kontzertua, zuk publikoari erakutsi behar diozula zerbait, ez zure buruari erakutsi behar diozu hori. Eta gero, prozesu hortan publikoak disfrutatzen baldin badu, zoragarri. Eta ez badu disfrutatzen sentitzen dugu, baina da sensazio oso personala eta prozesu personal bat agertokian bai. Pertsonala esan da,
aipatuko dugu disko berezi bat erakusten zoazela, munduan zierrez hori bakarrik, ikerketa lanak egiten egon zarelako, aurreko urtean izan genuen kainaldera gainera, azken programak ziren, maletan eu prestatuta neukalako porretarako, bai, eta berbetan egon ginen. Aita Donostian pieza ez ezagun bat berreskuratu duzu, eta kontatzen zen igun. Pentsazuk aurkitu nuenean horrelako pieza abanguardista, modernoa, ez Euskal Herrian bakarrik, Europan bakarrik, sekulako lana egin duzue, Josu, hori guztia bilduta ja disko baten, eta orain hori guztia erakusteko momentua. Mundu osuen gainera. Eta komunikatzea, eta banatzea eta zabaltzea. Hori da, benetan, artistak egin behar deguna. Eta ikerketa munduan baita ere komunikatu behar da zuk egiten dezuna eta zure prozesua komunitatea jakiteko, besteek jakinarazteko. Eta galdetuko dizut, bat-ematek galdu bazuen programa, ez dudala uste hemen danak Euskal Herri osoek ikusten egongo dalako, baina bat-ematek ez bazuen ikusi, ikerketa lanen garrantzia oso ondo adierazten diazulako, zergaitik jartzen diozun horrenbeste pasio zeupe bai horrenbeste ordu, ikerketak daukan garrantzia, honelako piezak berreskuratzearen garrantzia, gure historian kokatzen gaituelako ez bakarrik historia musikalian, honek gauza asko erakusten dituelako, eta bestak beste Andante Doloroso piezari buruz berbetan gabiltzelako, eta purtsuet ez dakienarentzat hau ze garrantzia daukonek danak, Josu? Beida, kasu hontan bi prozesu desberdinak daude. Lehenengoa da prestatzea musika jotzeko, interpretatzeko. Eta bigarren pausua da ikastea nola interpretatu. Orduan, bi diseinu desberdinak izango litzateke hizkuntza zientifika baten. Lehenengo diseinua izango litzake prestatzeko materiala. Eta horrek behartzen zaitu ikastera nolakoa dagoen eskuizkribua, kontrastatzeko beste iturrikin, eta lan oso importantea, baina esan genezake musikologoa dela. Baina beste lana, beste diseinua da bakarrikan interprete batek egin dezakena. Baizik eta pianoan bertan esperimentatu behar ditu sonoridadeak eta esanai desberdinak gero aukeratzeko zeintzuk aukeratuko ditu bere interpretazioa egiteko. Ikerketan eta zure aurkitzen duzunien, orain arte ez ezaguna zen partitura bat, ikusi behar duzulako, ikertu behar duzulako guztia zuzena dela, guztia horrela dela, guztia historikoa, benetazkoa, bla, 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 baina gero nola jotzen da pieza hori, eta hori egiten duzun lana, zuk berri interpretatu egin behar duzu. Hemen astiro, hemen indartxu, hemen hori guztia jarri, hori guztia gero geuri helerazi, hori da. Geuk jotzeko gure txietan, edo Euskal Honon, edo konservatorietan, edo Euskal Honon. Eta gero beste gauza gertatzen da, ze hasiera baten aukeratzen duzu modu bat interpretatzeko, baina adibidez, lau hilabete pasada eta gero nik hartzen dut berriro pieza hori jotzeko, eta gauza asko desberdinak ikusten ditut. Eta hor dago artearen aberastasuna. Eta hor dago pianista baten eta sasi pianista baten arteko ezberdintasuna be bai. Partiturak irakurtzeko gai garenok, agian ezkarrelako gai interpretatzeko. Eta agian papelen bitartez, edo atzamarren zenbakien bitartez, edo laguntza bat behar dugulako jotzerako orduan, naiz eta irakurtzeko gai izan partitura bat. Pianoren kasuan hori horrela dalako. Eta horrekin lotuta, hau oso jankia da, baina oso politxe, zer egingo duzun, besteak beste, Josun emanaldietan, hizkuntza zientifikoa esan dugu, zientifikoki aztertuko eta azalpenak emango dituzulako nondik datozen obrak, nolako lana izan den ikerketarena, biografikoki kokatu beharko dituzu, Aita Donostia eta berreskuratutako landanak, Feliz Lavillaren obrak ere badituzulako maisuarenak, biografikoki azalpen hori guztiak emon, eta gero, erakutsi. Hoi emon eta baita ere esplikatu hori interpretatzeko ze prozesua jarraitu dudan. Hoi importantea da baita ere. Ze kontestu historiko bat kontatu behar da nahi eta nahi ez. Eta baita ere prozesua ulertzeko nolakoa dan musika edo musika horren berezitasuna. Baina
zailena dena, nitzako eta baita ere gaur egungo ikerketa munduan, da esplikatzea edo analizis bat egitea esplikatzeko nolakoa den prozesua pianoan esperimentatzeko soinu desberdinak eta esanahiak hartzeko batzutan esaten duzu, nik hau horrela egingo dut, gustatzen zaidalako eta ez dago beste arrazoirik, baina artea horrelakoa da. Horrek ahalbidetzen du, Josue bai publiko zabalera iristie, pieza klasikoei buruz berbetan gabiltzen batzuk beldurtzen dielako, baina azalpenekin eta oso modan dau. James Rhodes datorkit burura, berak instrumental liburua idazten du, bere kontu pertsonal guztiekin, biografikoekin, antzokiak betetzen ditu, Euskal Herria datorrenin bete egiten ditu, eta berak azaldu egiten du, eta gero jo egiten du. Ez que garbi dago niri ustez. Baina moda oso nada ikuslientzat be bai. Eta baita ere, gaur egungo munduan edo gizartean musika ereduak aldatu behar dira. Eta arte ereduak aldatu behar ditugu. Ze ikusten da oraindikan musika klasikoa oso berezia, oso desberdina, oso ez dakit, ez dago errestasun hori iristeko edo zein pertsonarako. Eta hoi pena bat da nire ustez, eta aldatu behar dugu. Bueno, Xuxurlak diska barria aurkeztuko duzu, eta bertan esan dugu, zuretzat bereziak diren pieza asko be bai. Danak euskaldunak, euskal musikarekin zoaz, munduan zehar, kasu honetan. Momentu hontan, proiektu hontan, Euskal Herriko pianorako musika eramango dut. Eta gainea, iaia 180 lehenengo aldiz estrenatzen den momentua da, bai. Ederra. Oso. Amerikako estatu batuetan, leku askotan, Chicago, Renon, Miami, Bostonen, Jacksonvilleen, ederra, Latinoamerikako egokonoa, ze ondo, Argentina, Chile, Uruguai, behar zu baten bat, laguntzaile moduen, Europan, Zuritzen, Varsovian, Bukaresten. Animatzen bazea, gustora gaina. Horretarako ikasi beharko apurtxu bet jotzen, Victor Eugenian egongo zara, Josu, ikusi beharko zaitugu. Hau urte hasieran izango da, urtarrila? Ez, nik uste dut martxoan izango dela, ze azkenean fetxa batzuk aldatu dira, baina iruditu zitzaigun oso polita zala bukatzea bira hoi, Donostiako Victoria Eugenia antzokian, ze oso leku berezia da, adibidez Aita Donostia edo Feliz Lavillarentzako edo garaiko kompositorentzako. Bueno, uso zuri ederra entzuten dugun bitartean, Victoria Eugenian egongo zarala jakitiek be, badu xarma berezi bat. New Yorken, Kanadan, Japoniatik biran... Bai, hori izango da ja urrengo pausoa, oraindik ez dago dena lotuta, baina ja pare bat kontzertu Tokion bertan itxita daude, bai. Nola kokatzen zu zeure buru, Euskal Herritik kanpo, aurkeztu behar dalako, herri hau zer dan, aurkeztu behar dalako, hizkuntza hau zer dan, aurkeztu behar dalako, gure sortzaileek zer diren. Bai, lehenengo gauza, esango nik eskerrak eman nahi dizkiot hemengo instituzioei, bereziki Eusko Jaurlaritzari, Gipuzkoako Diputazioari, baita ere Etxepare Institutuari eta Mikel Laboa Katedrari. Beraiek lagundu naute eta bere laguntza gabe ez litzake posible izango. Baita ere Madrileko AECIDen oso laguntza ona eman didate, ze konfidantza handia dakate proiektu hontan. Zer esan behar deten, nire ustez, daukagun aberastasuna gure ondarean ez dugula ezagutzen, guk euskaldunok. Ez dugu ezagutzen, hala da. Eta nik uste dut altxorra eramatea munduan zehar nitzako dala privilegio bat. Daukagun ondare ez dugu ezagutzen? Guztiz ados. Atzo, handia filmari buruz berbetan esate baterako, ez dakigu altzoko handia norden, nola ez dakigu norden? Geure Europako gizonik altuena, zan momentu baten biran ibiltzen da, turneak egiten zituen eta ez dakigu norden, Aita Donostia bat ez dakigu norden, musika ikasketak ditugun arren. Hau guztia, edo irakasle bat daukazu oso ondo azaltzen dizuna zer den. Hau guztia egin beharreko lana da, izateko material bat eta segurazki aplikatzeko eta joatzeko hemendik aurrera jartzen eta berreskuratzen hau guztia. Eta gehiago maite behar dugulako gure ondasuna,
gure ondarea. Esan nahi dut, guk ez badegu babesten gure ondarea, ez dugu salduko. Eta orduan, adibidez, Japonen gertatu zait historia oso polit bat, nik ez nekin Euskal Herria oso ezaguna zala San Francisco Javierrengatik. Egize? Eta lehenengo kontaktua... Misioetan, bertan izan, bai. Hango jendeak beti ikasten du San Francisco Javierren historioa. Eta horregatik oso pozik zeuden entzuteko Euskal Herriko musika. Eta ja, derrepente, itxi zidaten kontzertu bat Tokion bertan, eta proposatu didate pare bat gehiago Japonen egiteko kontzertuak erakusten nolakoa da hemengo musika. Ez dute ezagutzen. Eta bueno, horrelako aukerak oso interesgarriak iruditzen zaizkit. Anekdota asko izango dituzu be, bai. Puf! Ez zait gustatzen, txikiaren handitasuna eta txikitik handira tone gauzek, baina handia dalako, gurea naiz eta txikia izan. Ez zaizkit gustatzen, baina oso ondo irudikatzen du, gurea eraman da, oso handia garala, edo non? Altxor bat da. Guk ez dakigu zer dakagun. Eta batzutan erakusten dugu gauza honak dauzkagula, ez dakit hizkuntzaren aldetik, edo bersolaritza, edo txalaparta, edo ez dakit zer. Baina beste altxor batzuk hor daude eta Estatu Batuetan bagina, justo zeharo desberdina izango litzateke promozioa. Disko barri esan dugu, Xuxurlak, Euskal Herriko konpositor handien lan itzela berreskuratzen ibili zara. Artxiboetan egotea gustatzen zaizu, Josu? Bai, bereziki Eresbilen. Eresbilek asko lagundu nau, egitera ikerketa asko, eta eskertu nahi dizkiet baita ere Eresbilekoei, ze beraiek egiten duten lana zoragarria da. Gure kultur ondareari duen balio emon, helburu bezala, euskara zabaldu bai. Zuria eta berbetan gabiltzenin, euskaraz berbetan gabiltzelako, eskuizpirruen balio hori esan dugu ezta. Amerika eta Europako artxiboetan eta ibiltzen zara bai, zeren bila? Euskal autorien bila edo orokorrien? Orokorrian, baina beti agertzen da zerbait interesgarria. Eta naiz eta Euskal Herrikoa ez izan, batzutan lotura bat aurkitu daiteke Euskal Herriko musikarekin. Eta zabalkunde horretan, esaten gabiltzena etorkizuneko proiektuen artean, liburu baten idatzia guztia? Liburu bat kaleratu, liburu beti ingelesez, mundu mailan eta zuazen leku guztietan, hortxe, dokumento bat izateko bai? Bai. Eta gainera oso proiektu polita, dakat eskuartean baita ere, eta ja kontatuko dizuet hemen. Nik irakasten dut musikenen, eta musikenek oso lan zoragarria ari da egiten, eta lortu dugu akordio bat hitzarmen bat egitea Renoko Unibertsitatearekin, Alkarrekin, Euskal Herriko historia musikalari buruzko liburu bat idazteko. Inglesez Estatu Batuetako, euskaraz Euskal Herrian, eta izango da lehenengo aldiz horrelako tratado bat idazten dana. Renoko Unibertsitatearen lana, antropologiaren esparruan ikaragarria dalako. Ikaragarria. Eta aurten ospatzen dute baita ere, 50. urte hurrena sortu zutenetik Center of Basque Studies, hau da Eusko Ikaskuntzen zentrua, eta hori ospatzen. Zulaika, William Douglas eta izan handiak ditugu bertan. Eta Xavier Irujo. Eta Irujo konbidatu nau, eta Zulaikak ere konbidatu nau, kontzertu bat egitera azaroaren 16an, Renon bertan, hori ospatzeko. Zuen afari bat, zelako izango da, afalosti, ez da maituko inoiz. Zematari mutur, ez da baidatzeko. Oso gustora izaten gea, Alkarrekin gaudenean, bai. Lana eskatzen dalako eta eskertzen dalako, esaten gabiltzelako Etxepare bezalako institutuen lana bai, askotan horren beste dago egiteko herri txikian, eta eskara ados jartzen edo orain arte eskara ados jarri gauzak egiterako momentuen, eta badago hor ondare bat, kulturala, unibertsala dana, ez dana guri bakarrik, mundu osoan, baliogarria dana. Eta hasi beharko gara, kasu honetan Amerikarrek hau hobeto egiten dutelako, askoz hobeto eurena zaindu, eta honelako loturak izati Renoko Unibertsitatea biegaz esate baterako lujo bat dalako, sekula lan egiten daudelako bertan, ikertzaile euskaldunak bertako ikertzaileak.
eta sare horiekin baliatuta, Ba, zeuk ere zeuraletxue musikaren aldetik. Bai, imaginatu gure musiken jasartuta horrelako hitzarmen baten eta publikatzen hango liburutegietan, oportunidade zoragarri bat da. Josu, zerk ematen dizu ilusio gehien? Momentu honetan? Egitea egiten dudana. Benetan esaten dizut. Etzi hegazkin hartu behar dut, 13 ordu hegazkinen Buenos Airesera juteko, nekatu iten naiz, baina gehoia hurrengo egunean lehenengo komunikazioa unibertsitatean Buenos Airesen bertan eta igandean Usina del Arten lehenengo kontzertua egiteak asko pozten nau, asko. Gozatu asko? Bai. Xuxurlak diskoa, esan dugu besteak beste, euskarazko piesekin, berreskuratutako piesekin, ikerketa lanak eman dizun azken emaitzekin, eta erakutsi nahi zenituen obra hoiekin. Berreskuratu bakarrik ez, esaten gabiltzena berreskuratu, eta nola interpretatu, eskaintzen duzulako, handia dalako, hori be? Josok inen aurrengorain, arte noiz ikusiko ara Victoria Eugenia zatozenien? Nik uste martxoan izango dala, así que ni beti oso poziko natortzeko. Jo, ze ondo, gaur urten eta martxora arte, ze ondo. Botako zu falta, geuse asko, baina ze ondo be bai, Bai. Ze botatzen da falta gehien, etxetik, etxekuek, baina... Familia eta oea. Familia eta oea? Norbere oea gauza nadalako be bai. Norberaren oea, norberaren nada. Baina, Josu, zer erantzun hona, momentu honetan zoriontsu egiten hau, egiten dudan egiteak, eta ez dauka preziorik. Hori da. Josu, plazer bat ikusten garan bako txien. Baita niretzako ere. Eskerrik asko, Josu Kinena, pianista etzi, mundu mailako biran doana.